Orain 20 urte itxi zuten Euskaldunon egunkari eta zauriak irekita jarraitzen du egun horietako memorian. Espainiako Auzitegi Nazionalak eta Guardia Zibilak gaurko egunez itxi zuten agerkaria 2003an euskarak eta euskaldunek zuten egunkari bakarra. Itxiera, atxiloketa, tortura, gezur, malko, mobilizazio, elkartasun, erantzun eta egunkari berri baten sorrera eta amaiera egunak izan ziren. Egunkaria aurrera leloak bildu zituen egun, aste eta hilabete horietan bizitakoak. 2003ko otsailaren 20an ostegunez, goizaldean abiatu zuten egunkariaren kontrako polizia operazioa. Burua estalirik, Andoaingo, Bilboko, Donostiako, Gasteizko eta Iruñeko egoitzetan sartu ziren Guardia Zibilak, besteak beste. Aldi berean, egunkarian eta aura sortu zuen enpresan ardura postuak izan zituzten 10 pertsonen etxeetan indarrez sartu eta terrorismoaren kontrako legea baliatuta atxilotu zituzten. Gabon, Nafarroako gobernuak eta euskaltzaleen topaguneak hitzarmen berria sinatu dute. Euskarak 365 egun programa gauzatzeko asmoz. Gazteen artean euskararen erabilera soziala sustatzeko helburua duen hitzarmenak 155.000 euroko aurrekontua izango du. Oskar Zapata, euskaltzaleen topaguneko zuzendaria. Euskararen bizi berritze prozesu honetan denon beharra dugu, ezta? Eta kasu honetan, hitzarmen honek badu balio simbolikotik haratago, balio ere importante bat eta bada nolabait marko egonkor bat eskaintzen duela halako tamaina honetako proiektuak ongi eraman ahal izan. Bankuek eta enpresa elektrikoek azken eguna dute gaur Espainiako gobernuaren zergaren lehen zatia ordaintzeko. Hala ere bankuek zein enpresek ordainduko duten zenbatekoa itzultzea bilatuko dute. Horretarako, administrazioarekiko auzi errekurtsoak jarriko dituzte. Aiara Durreta. Gaur amaitzen da Madrilgo gobernuak bankuei eta konpainia elektrikoei ezarritako ezohiko zerga ordaintzeko epea. Naiz eta entitateek zergarekin ados ez egon, gaur likidatuko dute zergaren 50% eta irailean gainontzeko 50% ordainduko dute. Bankuek zerga berriaren aurkako helegitea idatzi dute eta behin ordainduta epaitegietara eramango dute gaur. Zerga arautzen duen legeak aurreikusten du 2019an interes marginaren eta komisio gordinaren artean 800 milioi euro baino gehiago lortu duten entitateek 4,8% ordaindu beharko dutela bi kontzeptuetan 2022 eta 2023 artean. Eta zeintzuk betetzen dituzte baldintza horiek? Besteak beste, Kutxabank, Santander, BBVA eta Sabadell bankuek. Eta kanpoan gelditzen dira berriz, banku txikiak eta atzerriko banku batzuk. Eta banku eta energia enpresez ari garela Bilbon, Kutxabankeko langilek bizi duten egoeraren berri eman dute gaurkoan hainbat sindikatuk. Aiara. ELA, LAB, Comisiones Obreras, ALE, Pizkanaka eta Asprobank sindikatuek grebara deitu dituzte Kutxabankeko langileak otsailaren 24rako. Beharginek bizi duten egoera larria ohartarazi dute. Izan ere, salatu dutenez, gero eta langile gutxiagok lan egiten dute, lankarga komertzialak nabarmen handitu dira eta talentu handiko langileek alde egiten dute baldintza okerrengatik. Hala datuak ere eman dituzte, izan ere 2014 eta 2022 urte artean ia 300 bulego itxi dituzte eta ia 1500 langile gutxiagok lan egiten dute. Adibidez, Bilboko Santutxu auzoan non 50.000 pertsona bizi diren, 2011an 10 bulego zeuden eta egun 3 gelditzen dira. Hala egoera hori salatzeko aipatu bezala otsailaren 24an greba egingo dute Kutxabankeko langileek. Ez dela arazoa orain saldu behar ditugula lehen saltzen egituen produktuak, baizik eta orain 10 urte, 20 urte, gure plantillan 1.500 edo 2.000 pertsona gehiago zeuden bezeroi arreta eta zerbitzua emoteko eta behar saldu beharreko produktuak saltzeko edo komerzializatzeko eta gaur egun egoera asko ezberdina da. Lehen bulego baten 10 pertsona egin behar zuten lana, orain 5 pertsonek egin behar duten lana.
horretaz ari gara presio komertzialaz. Ez dugu esan nahi, orain zantzen dugula beste produktu mota batzuk, edo ezberdinak, edo ez gaudela kapazitatuak, ez gaudela gaitasuna produktu horiek saltzeko. Hasi dira Getxoko Itzubaltzeta auzoko nagusien etxea eraisten, goizeko 6:30 ekin diete lanei beharginek, gaur ere ertzain multzo handi bat bizkartzain zutela. Joan den asteko 2 egunetan protestak izan zirenan, ertzaintzak hainbat lagun zauritu zituen istiluetan eta bide bera hartu du gaurkoak. Polizia oldartu egin zaie goizak aurrera egin ahala, nagusien etxearen inguruan bildu diren bizilagunei eta bat gutxienez atxilotu dute. Nafarroako medikuen sindikatuak otsailaren batean hasitako osasun publikoko medikuen greba bertan behera uztea erabaki du gaur egindako 4 batzarretan parte hartu duten medikuen 2 herenen babesa jaso ostean. Hala ere, martxoaren 15etik aurrera beste lanuzte mugagabe bat deitzeko atea zabalik utzi dute foru gobernuak adostutakoa betetzen ez badu. Eta otsailaren 25ean egingo da 40 minutu rock bagatoz badatoz lelopean. Pandemiak eragindako etenaldiaren ostean, bueltan da 40 minutu rock euskal presoei, errefusiatuei eta ieslariei elkartasuna adierazteko jaialdia. 13 talde igoko dira Oltzara. Ongietorriak gaueko albistegira. 20 urte bete dira Euskaldunon egunkaria itxi zutela. Euskaraz argitaratzen zen egunkari bakarraren itxiera agindu zuen Juan del Olmo epaile espainiarrak 2003ko otsailaren 20an. Eta kide zirela egotzita, atxilotutako 10 lagunek 7 urtez itxaron behar izan zuten errugabe zirela frogatu arte. Itxia, baina ez isildua lerroburuarekin, egunkariako kazetariek egunero egunkaria argitaratu zuten biharamunean. Otsailako 20 ura oso hotza izan zen. Oso hotza izan zen guretzat. Inma, Luis, Pello, Fermin, Xavier, beste Xavier, Txema, Juan Mari, Martxelo. Amez gaiztoa izan zen orduan, erio eta minbiziak gero. Esta es una operación en defensa y en protección de los derechos y de las libertades de los vascos, de su cultura, de su pensamiento y de la expresión de su lengua en libertad. Eta errespetu falta izan da, euskal herrekiko, euskal kulturarekiko, euskal herrekiko, euskalduno, legegunarekiko, gure borondaterekiko, eten gabekoa izan da. Niretzat izan ziren infernua. Nik ezagutu dudan infernurik txarrena. Egunkaria aurrera!
Euskal Herriko hiri eta herri askotara hedatuta dago kantu jira eta hainbat lagun elkartzen dira hilean behin euskaraz kantatzeko ohitura Ipar Euskal Herrian loratu zen eta gero sortu zen kantu jira Donostian 2003ko otsailean asmo zehatz bat izan zuen. Euskaldunon egunkaria kazetaren itxiera salatzea izan ere berehala hasi ziren elkartasun eta babes keinuak eta horietako bat izan zen kantu jira antolatzearena. 20 urte bete dira ordutik eta urteurrena gogoratzeko kantu jira egin zuten atzo Donostian. Saiatu ziren gu txikitzen, saiatu ziren Euskal Herria eta euskaraz egunkari gabe uzten, saiatu ziren gure gainean akusazio larriak inzituzten, saiatu zituzten oso larria botatzen, saiatu ziren gure kazetariak, gure lankideak etxera joan zitezen negarritera zauriak miazkatzera, baina gure lankideek zuten hori zire etxera joan. Parkean bertan gelditu ziren. Era askotako babesa jaso unuz, kolektibo, sektore, normanako, antolatuta, antolagabekok, eta guretzat netzako oso pozgarria da jendeari izatea Tolosanera atatzen dira kantu jirako, eta kantu jirako izatea. Bakizu kantu jira sortu zela Euskaldunon egunkariaren ondoren, eta ondorioz euskaltzale talde batek erakizun guazen alde zarrea kantatzea, eta askotan kontatu eta hau. Euskaraz ari garela, Monzon Ganuza saria Murizak jasoko du Euskal Herriari eta Euskarari eginiko ekarpenagatik ikusi. Aurtengo Monzon Ganuza Euskal Utopiko saria Xabier Murizak jasoko duela jakinarazi dute Bergarako Udalak eta Olasodorra Fundazioak. Amuriz hautatzerako orduan aintzat hartu dute Euskal Herriari, Euskal Kulturari eta Euskarari bizi osoko ekarpen oparoa egin diola. Esaterako 1980ko hamarkadan berritasun handia ekarri zion bertsogintzari, eta seguru aski ezinezkoa da egungo bertsolaritza moderno ulertzea bere ekarpena kontuan izan gabe. Neurri eta doinuetan ere berrikuntza handiak ekarri zituen. Nabarmentzekoa da bestalde bertso eskoletan eragindako iraultza. Helduentzako bertso eskoletako lehen ikasmateriala prestatu zuen. Bere kultur jarioa amaiezina da. Itzulpegintza arloan klasikoak itzultzaz gain hainbat eleberri, narrazio, olerki liburu eta saiakera idatzi ditu. Eta bereak dira euskal kantugintzako hainbat abesti eta kopla ezagun. Hala nola Euskal Herrian euskaraz, mendian gora aritza edo furra-furra. Politika arloan ere urte luzez azaldu zuen herriarekiko konpromisoa, eta Zornotzako udalean zinegotzi, Bizkaiko batzar orokorretako batzarkide eta Gasteizko legebiltzarreko legebiltzarkide izan zen herri batasunaren izenean 80. hamarkadan. Testuinguru horretan 3 espetxaldi bizi behar izan ditu. Bada Murizaren ibilbideak Telesforo Monzonen eta Josefa Ganuzaren balorekin bat egiten duela ikusita, hala nola herri honekiko maitasuna, euskarari eta kulturari emaniko lehentasuna, Nafarroaren garrantzi euskal historian edota batasunaren balioa, martxoaren 16an Bergarako seminarizioa aretoan jasoko du saria Xabier Murizak. Nafarroako gobernuak eta euskaltzaleen topaguneak hitzarmen berria sinatu dute Euskarak 365 egun programa gauzatzeko asmoz. Gazteen artean euskararen erabilera soziala sustatzeko helburua duen hitzarmena da. Euskaren bizi berritze prozesu honetan denon beharra dugu, ezta? Eta kasu honetan hitzarmen honek badu balio simbolikotik haratago balio ere importante bat eta bada nolabait marko egonkor bat eskaintzen duela halako tamaina honetako proiektuak ongi eraman ahal izateko, ezta?
gogoratu nahi dut, konpromisoaz hitz egiten duen gobernu akordio batekin hasi genuela legealdia, Nafarroko errealitate kultural eta soziala babesteko konpromisoa, euskarak mundura irekita gizarte gisa dugun balioa biderkatzen duela iruditzen zaigu. Gure erkidegoari balioa eta aberastasuna ematen dion komunikazio tresna da. Euskal Herrian euskarazeko kideak egia, aitortza, erreparazioa, emanaldi eta solasaldi zikloa antolatu dute datorren otsailaren 24ko Baionan. Euskaldunontzat eta euskararentzat egia, aitortza eta erreparazioa aldarrikatzetik haratago, gure herriak eta euskaldunok jasan dugun hizkuntza zapalkuntzaren inguruan hausnartzea eta kontzientzia hartzea da prestatutako saioaren helburua. Intza Gurrutxaga Euskal Herria euskarazeko kidea daukagu pantailaren bestaldean. Gabon, Intza. Kaixo, Gabon. Zer da zehazki Baionan datorren otsailaren 24an egingo dena? Egia, aitortza eta erreparazioa emanaldi eta solasaldi zikloa antolatu zuen orain hilabete batzuk Euskal Herrian euskarazek, eta horren baitan Baionan datorren ostiralean saio bat egingo da. Inguruko herrietan eta udalerrietan ere egin izan da, eta ostiral honetan Baionan izango da. Bi zati izango dituela esan genezake, hasteko bi ikusentzunezko ikusteko aukera izango dute bertaratzen direnek, alde batetik euskaltzale desberdinen testigantzekin osatutako bideo bilduma bat, eta ondoren antilaburmetraia, eta gero bigarren zati bat parte hartzaileagoa izango dena, solasaldi bat izango da. Ikusitako bideo eta film horrek sortutako hausnarketen inguruan, eta hain justu solasaldi horretan parte hartuko dute bi euskal idazle eta kazetarik, Gexan Alfaro Urepeldarrak eta Eneko Bidegain Baionarrak. Esan genezake, hizkuntza zapalkuntzaren inguruan aurrera pausoak egin direla, baina horrelako ekimenak oraindik beharrezkoak direla, ezta? Bai, zalantzari gabe. Urtetan zehar euskaldunok jasan dugun zapalkuntza horren jakitun izatea oso garrantzitsua da. Gaur egungo egoera bere osotasunean ulertzeko, eta ez horretarako bakarrik, baizik ondorengoei historia horren guztiaren transmisioa egin ahal izateko. Horrez gain, euskararen berreskuratze prozesuan historian guztian zehar izandako gertaera edo faktore horiek kontutan hartu beharrekoak dira. Beraz, bai, oraindik garrantzitsua da hori ezagutaraztea. Zeintzuk dira zehazki Euskal Herrian euskarazetik egiten duzuen eskaera? Solasaldi edo emanaldi ziklo honekin izenburuak berak dioen bezala euskaldunekiko egindan hizkuntza zapalkuntza horren aurrean egiten ditugun eskaerak 3 dira. Egia, aitortza eta erreparazioa. Egia diogunean zer esan nahi dugu? Euskararen eta euskaliztunon aurka Espainia eta Frantziar estatuek inposatutako neurriak eta araudiak edota hizkuntza politikak horiek ikertzea modu integral eta independiente eta oso batean. Aitortza diogunean esan nahi dugu, euskaldunon aurka hartu izan diren edo hartu dituzten neurri horiek hartu dituzten instituzioek, eragileek edo pertsonek kalte hori eragin izana aitortzea, eta erreparazioari dagokionez guk argi dugu erabateko erreparazioa etorriko dela Euskal Herria berreuskalduntzen denean. Beraz, emanaldi eta ziklo honekin 3 kontzeptu horietan jarri dugu fokua. Eta horren harira zeintzuk izango liratezke emango dituzuen edo eman beharreko hurrengo pausoak? Aipatu modura edo definitu modura 3 kontzeptu horiek gauzatzea izango litzateke hurrena eman beharreko pausoak. EHR-ri dagokionez,
tokiko borrokak indartzea eta sustatzeaz gain, epe laburrera begira, emanaldi eta solasaldi ziklo hau ahalik eta udalerri gehienetara zabaltzea izango litzateke helburua. Bai, historiaren jakintza hori ahalik eta euskaldun gehienek izan dezaten, eta horren inguruko hausnarketa hori ere ahalik eta herritar gehienek egin dezaten. Morintza, esan dugu jada, otsailaren 24an Baionan emanaldi eta solasaldi zikloa izango da. Nola hartu dezakegu parte? Baionakoan ateak zabali daude, doakoa izango da, beraz, 7etan Kalostrape ostatuan izango da, beraz, interesa duen oro bertaratu eta parte hartu dezake. Horrez gain aurrera begira, espero dugu inguruko Euskal Herriko txoko desberdinetan ere horrelako zikloak edo horrelako saioak egitea, eta beraz, Euskalduneko edo parte hartu nahi duenak horietan ere parte hartu izango du, eta pauso bat gehiago eman nahi duenak, eta horrelako zerbait edo horrelako saio bat antolatu nahi duena bere udalerrian edo bere inguruan, Euskal Herrian euskarazekin harremanetan jarri daiteke sare sozialen bitartez edo email bitartez, eta antolatuko genuke horrelako saio bat. Intza, gertutik jarraituko dugu zikloaren nondik norakoa. Mila esker gurekin egoteagatik. Oso ondo, mila esker zuei. Aurrera jarraituko dugu orain, izan ere, haien lusua gure fakturak pobrezia energetikoarekin amaitzea eta energia publifikatzea aldarri dauka. Jauzi ekosoziala ekimenak protesta egin du otsailaren 17an Bilbon, pobrezia energetikoaren aurkako munduko egunean. Ikus dezagun. EAEko industria enpresen lehen energia komunitatea sortu dute Eibarren. TEK Azitain izeneko energia komunitate industrialak 357 plaka fotovoltaiko instalatuko ditu, 156 kilobateko sorkuntza izango dituelarik. Industria sektoreak eguzki energia berriztagarriaren aldeko apustu egin du Gipuzkoan. Euskal Autonomia Erkidegoko industria enpresen lehen energia komunitatea sortu dute Eibarren, energiaren Euskal Erakundaren Gipuzkoako Foru Aldundiko ingurumen sailaren eta Eibarko udalaren laguntzarekin. TEK Azitain izeneko energia komunitate industrialak 357 plaka fotovoltaiko instalatuko ditu 156 kilobatio sortuko dituenak, eta horrela industrialdeko 8 enpresa hornituko ditu. Ala nola, Hacha Herramientas, Code Syntax, Jana Instruments inkubagailua Ibargunea, Jose Maria Irazabal, Manufaktura Resort, Neurtek eta Teleapostoak enpresak. 1086 metro karratuko azalera osoarekin instalazioak 156 kilobatio sortuko ditu, eta urteko faktura elektrikoan asko aurreztea ahalbidetuko du. Izan ere eguzki plakek sortzen duten energia, enpresa panelek sortutako energia biltegiratzeko sistema jartzea aztertzen ari dira. Aurrera begira halaber, ez dute baztertzen instalazioa handitzea, interesa duten enpresa berriak komunitatean sar daitezen. 2 kilometroko erradioan dauden enpresek bat egin ahalko lukete. Nafarroako gobernuak LGTBIQ+ zerbitzua kudeatzen duen Katxalingorri elkarteari murrizketak egin dizkio. Langile kopurua 7 lagunetik 4 murriztu du, baina lan karga mantendu. Zonek zerbitzua Iruñean zentralizatzea suposatzen du, eta orain arte egin den bezala Nafarroa osoan zerbitzua eskaintzea ez da gehiago bideragarria izango.
Porreta, katxala ingurenen aurrekontua murriztu dute, eta 3 langile kaleratu. Horregatik, otsailaren 25ean, atxaldeko 6etan, Gazteluen Parantzan elkartuko gara, mani zoragarri bat egiteko, cariño. Gora! Bestalde, ELA sindikatuak salatu du erretiro pentsio berrien erosahalmena 4,5% txikiagotu dela Bizkaian, Araban eta Gipuzkoan azken 8 urteetan. Izan ere, 2022ko azaroan erretiro pentsio berriak 1.684 eurokoak izan ziren eta 2014an 1.610 eurokoak. Herrian bizi plataformak denon eskubidea da etxebizitza kantua osatu du hainbat euskal artistekin elkarlanean. Datorren aprilaren 1ean etxebizitza eskubidearen aldeko eguna egingo dute. Etxeen eta lurren merkatu bortitza, espekulazioa da bilbere gisa, entzunaraz dezagun herriaren hitza, denon eskubidea da etxebizitza. Zateros ahalmen murritza, bigarren etxeentzat eskainirik giltza, herrian bizitzea da lehen balditza, denon eskubidea da etxe bizitza. Medikuen sindikatuak eta Nafarroako gobernuak pasaden astean adostutako aurreakordioa berretsiko dute. Otsailaren 1ean hasitako osasun publikoko medikuen greba bertan behera uztea erabaki du. Gaur egindako 4 batzarretan parte hartu duten medikuen 2 herenen babesa jaso ostean.
Gai aldatuta, Martxoak 3 elkarteak salatu du erakundeek oroimenezko hitzarmena aldatu dutela. Elkarteak kritikatu duenez, 2021ko azaroan elkarte memorialistek eta Gogora Institutuak adostutako hitzarmena aldatu dute. Helburuen artean ez da biktimen oroimenezko zentroaren sorrera agertzen eta horren ordez dokumentuak dioenez xedea izango da 1977ko martxoaren 3ko gertakariek inguruko memoriaz ikerketa, dokumentazio eta inventarioa egitea. Martxoak 3 elkarteak salatu du erakundeek oroimenezko hitzarmena aldatu dutela. Otsailaren 16an batzar deitua zuen elkarteak, eta aurreikuspenen arabera urtarrilaren 26an alde guztiek adostutako estatutuen inguruko proposamena onartzea espero zuen. Hala ere, bilera baino 4 ordu lehenago eta abizurik jaso gabe, Eusko Jaurlaritzak, Arabako Foru Aldundiak eta Gasteizko Udalak berridatzitako beste dokumentu bat jaso zuen. Elkarteak kritikatu duenez 2021ko azaroan elkarte memorialistek eta Gogora Institutuak adostutako hitzarmena aldatu dute. Beraz, Martxoak 3 elkartea haserre azaldu da eta bere sare sozialetan aldaketa horren berri eman du. Salatzen duenez, helburuen artean ez da biktimen oroimenezko zentroaren sorrera agertzen. Eta horren ordez, dokumentuak dioenez xedea izango da 1976ko martxoaren 3ko gertakariek inguruko memoria ikerketa, dokumentazioa eta inventarioa egitea. Horrekin batera, elkarteak iragarri du bere gain utzi nahi dituztela memorialean erabiliko diren dokumentu eta material guztiaren inventarioa, sailkapena eta digitalizazioa. Eta horien erabilera Martxoak 3 elkartearen eta fundazioaren patronatuaren artean adostea nahi dutela. Azkenik hitzarmenak 2 urtez luzatzeko aukera jasotzen du, baina elkarteak salatu du erakundeek aurrekontuaren menpe utzi nahi dutela luzapen hori. Bestalde, bankuek eta enpresa elektrikoek azken eguna dute gaur Espainiako gobernuaren zergaren lehen zatia ordaintzeko. Hala ere, bankuek zein enpresek ordainduko duten zenbatekoa itzultzea bilatuko dute. Horretarako, administrazioarekiko auzi errekurtsoak jarriko dituzte. Aiara Durreta. AEB eta SEK bankuetako 2 patronalek errekurtso bana jarri zuten auzitegi nazionalean eta Espainiako energia enpresen elkarteak, hau da Iberdrola, Endesa eta EDP auzitegi nazionalera ere jo zuten. Espainiako gobernuak bildutako dirutik 400 milioi euro jasotzea espero du Jaurlaritzak. Eta banku eta energia enpresez ari garela, Bilbon Kutxabankeko langileek bizi duten egoeraren berri eman dute gaurkoan hainbat sindikatuk. Gerozta etekin gehiago aten nahi dau banketxeak, geroz eta plantilla murriztuagoarekin. Gero eta langile gutxiago gaude, presio komertziala nabarmen handitu da, eta talentu handiko langile askok alde egiten dute baldintza ekonomikoak okertu direlako. Gauzak horrera, langileok muturreko egoera bizi dugu. Orain 10 urte, 20 urte, gure plantillan 1.500 edo 2.000 pertsona gehiago zeuden
bezeroi arreta eta zerbitzua emoteko, eta behar saldu beharreko produktuak saltzeko edo komerzializatzeko, eta gaur egun egora asko ezberdina da. Lehen bulego baten 10 pertsona egin behar zuten lana, orain 5 pertsonek egin behar dute lana. EAEko auzitegi nagusiak atzera bota du Espainiako estatuaren abokatutzak egindako eskaera. Prozesua behin-behinean eteteko. Horrek esan nahi du prozesuak jarraitu egingo duela, epaitegiek sakoneko auziaz ebatzi bitartean, edonola ere, estatuaren abokatutzak 5 eguneko epea du, erabaki horri helegitea jartzeko. Gaur arratsaldean beste lurrikara bat sumatu dute Turkia hegoaldeko Antakia hiriaren inguruko eskualdean. Euskal Herrian 6ak eta 28ak zirela. Otsailaren 6an ere lurraren astindua pairatu zutenan eta 1200 eraikin baino gehiago erori zirela adierazi dute agintariek. Gaurkoak eraikin gehiago kaltetu dituela adierazi dute, baina gaurko astinduak badu bereizgarri bat, tsunami alerta. Agintariek eskatu diete herritarrei itsasotik urruntzeko lurrikarak tsunami bat sortzea litekeena delako. Eta gaiz aldatuta Kaminus elkarteak Gurpildun aulkian Euskal Herriko lehenengo itzulia antolatu du. Ruben Zuluetak eta Jose Ignacio Fernandezek Kaminus elkartea osatzen dute Antonio Gonzalezekin batera hirurek, ekainaren 21ean hasiko dute Euskal Herriko itzulia. Kaminus elkartea irabazi asmorik gabeko Arabako elkartea da eta desgaitasuna duten pertsonen aldeko elkartasun proiektuak garatzea eta gaixotasun arraroak ikertzeko funtsak biltzea ditu helburu. Vital Fundazioarekin elkarteko kideak batu dira eta antolatu dute Euskal Herrian Gurpil aulki elektrikoan egingo den lehenengo itzulia. Bidaia ekainaren 21ean hasiko da eta uztailaren 1ean amaitzea aurreikusten dute. Gasteiztik abiatuko dira eta uztailaren 1ean Andre Maria Zuriaren plazan amaituko dute. Deialdia egin dute egun horretarako, jendea bertara hurbiltzeko eta haiekin bidaiaren amaiera ospatzeko. 11 etapa izango dira eta gutxi gora bera egunero 50 kilometro zeharkatu nahi dituzte. Guztira 500 izango dira. Concienciar a las personas, transmitir positividad, porque para nosotros es muy importante, porque cuando te diagnostican una enfermedad de este tipo, os podéis imaginar que crees que tu vida se ha acabado, que tu mundo se ha reducido a nada, y bueno, y volver a vernos en estas situaciones y arrastrar a otra gente, pues es la leche, ¿no? Nos da mucha fuerza para continuar. Gasteiz, Urduña, Bilbo, Lekeitio, Zumaia eta Donostia besteak beste bizitatuko dituzte ibilbide horretan. Eta horrekin batera, maiatzaren 13an Gasteizen martza solidarioa egingo da Abetzukoko zubitik 4 kilometroko ibilbidea izango da. Aurten bigarren edizioa antolatu dute eta espero dute 2022an lortu zituzten 600 inskripzioek gora egitea. La ciencia cura. La cura no está tan lejos como la gente piensa. Lo único que hay que hacer es seguir investigando y la ciencia, aparte de curar, es muy cara también. Horrez gain ikastetxeetan hitzaldiak eskainiko dituzte, gazteak desgaitasun baten inguruan dauden egorei buruz hausnartzeko. Kaminus elkarteak zenbait proiektu aurrera eraman ditu. Ruben Zuluetak eta Jose Ignacio Fernandezek Antonio Gonzalezekin batera osatzen dute. Lehenengo bik gaixotasun arraro bat dute, muskulodistrofia.
Garatutako proiektuen artean, Doneiakue bide frantzez egin zuten eta Los Monegros basamortua zeharkatu zuten. 2022an ekintza aitzindaria egin zuten. Doneiakue bide mozarabiarra gurpil aulki elektrikoan egiten lehenak izan ziren munduan. Oraingoan Euskal Herriko itzulia izango da euren hurrengo erronka. Eta kultura arloan Zaldunita eguna ospatu dute igande honetan Tolosan. Minauterietako egun handia da eta tolosarrak goizean goiz atera ziren kalera pijama eta albornoza jantzita, konpartsak eta karrozak izan ziren nagusi. Egoraldia lagunduta Tolosako inauteriek ekin diote eta txupinatzaren ostean jendetza batu da plaza zaharrean 6 egun luzez. Hemen jai handia izango da, txaranga, musika, Euskal Herri osotik gerturatuko da jendea eta paregaba izan da hemen giroa. Oso gustu. Bai, oso pozik. Zeatik inauterik azkenen oso ondo ospatzea Tolosan. Urteko ospakizunik garrantzitsuna dira, azkenen Tolosarra izan di, gure genetan datorren zehozea, orduan oso guztua eta gogokin bizitzaitegu. Inauteriak hasi ditugu emozioz beteta, esnatu da Tolosa gaur kolorez, balkoi guztiak koloro diferentez jantzita, eguerdiko 12etarako plaza gainezka zegoen, txupina bota dute, Kabialaiko lagunak etorri dira eta egin dute bere parodia, jendea barrezka dago, eta hemendik aurrea zezenketak, txaranga kalean, txarangan iloera, txaranga jetxiera, igandean astelenitan da aste artitan mozorrotzen da Tolosan, eta ez aurretik, jakin dezazuen kanpotik zatoztenak, karroza, konparsa, kastialdeko taldeak, festa bere estanda guztian, ez? Umorea eta irudumiena izango da nagusi Tolosan egun hauetan. Eta aurten zeintzuk izango dira nabarmenduko diren mozorroak? Gu miércolesetaz. Miércoles. Ni indiataz bezala. Ni sorginataz eta ni lamia eta miércolesetaz. Eta Araban Zalduondoko Markitos landa inauteri errotueneko protagonista da. Tradizioak dio Markitos dela azken urtean gertatutako gaitz guztien erruduna. Gauzak horrela, bere epaitu eta bere kontrako ebazpena eman ondoren sutan erretzen dute.
Eta Bilbon bihar amaituko dira Bilboko aratusteak Sardinaren erreketarekin. Aiara Durreta. Eguraldia lagun Bilboko kaleak lehertzear egon dira asteburuan. Azkenean, bai, 4 urte eta gero Bilboko aratusteak bueltatu dira. Eta bilbotarrak gainera irrikitan zeuden, baina lasai egon bihar arte luzatuko direlako Bilboko inauteriak. Zehazki, Sardinaren ikuskizun klasikoarekin bukatutzat emango dira Bilboko 2023ko aratusteak. Baina nola hasi ziren? Zarambolaz eta farolin pertsonaien epaiketarekin. Aurten gainera protagonistak izan dira aktoreak eta Lander Otaolak zarambolaz pertsonai arroputza eta Ilenia Baglietok farolin pertsonai ondo bizia pertsonifikatu dute. Ilenia Baglieto eta Lander Otaola, Urazpiko Bilboko legediaren agindupean atxilotuta zaudete farolin eta zarambolaz izatearen delituagatik. Eta zineman 5 Goya sarietarako izendatua izan den Paul Urquijoren Irati filma otsailaren 24an iritsiko da zinemaretoetara. Eko gazte zindateke Ibar Jaun izan. Neure burua aurkezten dut xumeki, Ibar Jaun kristiau garbia izaiteko. Nor da? Lusa, harengatik zenbaiteko oraino dituzte sigesten elemele paganoak. Bada aitzulo sakon bat oijanaren bihotzean, hor dukezu erantzuna. Lagun eginen dizuen eilo basoak, Iratik. Norbaitek azken atxamatu. Ez dut ipuinetan sinesten. Eta gaur abiatuko da Euskal Zinemaren astearen 39. edizioa Gasteizen. Publikoak 6 film luze eta 5 labur ikusi ahal izango ditu eta ondoren solasaldi bat izango du protagonistekin. Goya sarietan berriki saritutako pelikulak jarriko dituzte ikusgai, hala nola 5 lobitos eta La consagración de la primavera. Me dan los puntos. Qué exagerada eres, a todas nos han dado puntos. ¿Habéis pensado ya cómo os vais a organizar con la niña? ¿Conoces mi verdad? Supongo que le descubrió cosas. Sigo aquí, ¿eh? No estoy llorando. No seas dramática, que el tabaco te mata, pero tarda más tiempo. ¿Qué voy a hacer? Aitak egin beharra bete du, buentarren babesteko. Aita! Nik gabe, noizbait, zainduko duk Ibarra. Hitzeman egidak. Uteko, ular sendoa beharko du.
Eta kiroletan emakume Mastercupeko arropa aurkeztu dute, kolore, ehun eta diseinu berritzaileak dira nagusi, izan ere, oraingoan astorek gorria, zuria eta urdina nahastu ditu. Pilotarien gustukoak dira oso, eta honekin txapelketaren 7. edizioa dagoeneko martxan da. Emakume Mastercupeko arropa aurkeztu dute. Kolore, ehun eta diseinu berritzaileak dira nagusi, gorria, zuria eta urdina nahastu dituzte. Pilotalarien gustokoak dira oso. Batez oso erosoa, ez? Probatu dugu eta politia, erosoa, ibiliga kanpoan pixka pelotatzen da oso gustoa, lasa da eta ondo ajustatzen. Pasan urtekoakin alderatute be, desberdina eta batez behi garrantzitsuna erosotasuna. 2023 denboraldia 7. urtea da Astoreren prakak eta kamisetak soinean lehiatzen direla. Arrasateko marka gainera aitzindaria izan zen emakumentzako galtzak sortzen. Eta azkenien gure gorputzetara moldatutako kamisetakin eta bai prakakin batez be jolastu alizetie azkenien guretzako gozada da. Azkenien gu kantzara urtetan garenien eroso gure gugon eta azkenien gure gorputzetara ohitutako erropa behar duguz. Eta oso eskertute gauz Astoreri gu ganin da belako apostua. Bai, aurrera pasa hundia, ez? Azkenen beti zion arazoi, mutian galtzakin, azkenen ez daude neskantzako prepatuta, ez? Eta etzian bateko modok, eta galtzauekin egia da askoz lasaiago, guri ajustauta daude, eta ez da aurrera pasa hundia bada, neskan pelota mundun. Emakume Mastercupeko binakako txapelketaren 7. edizioa abian da dagoeneko. Urtarrilaren 19 hasi zen, eta martxoaren 26an jokatuko dute finala. Hilabete baino gehiago gelditzen den honetan, jantzi berri ez gain pilotalariak ere txapelketa saritu dira. Jaia esan txapelketa azteko gogo askokin gabiltza, eta gogoakin azteko. Txapelketa oso gogorra nik uste dut, ez? Azkenien 4 bikote oso gogor gauz, edo zer pasalikela, azkenien liga formato bategaz bebai, ia zelan heltzen dan bebai jentea semifinaletara, orduen, azkenien baldintza asko egon aldiz, bi aste barru txapelketan sartzeko gogoakin. Kirol emaitzak aztertu ditugu Ane Urkiri kazetariarekin. Pista estaliko Espainiako txapelketa izan du hizpide eta azaldu du duela 2 aste 23 urte 7ko atletismozko pista estaliko Espainiako txapelketa egin zela eta asteburu honetan berriz maila absolutuan aritu direla kirolariak. Urkirik azpimarratu du euskaldunek 7 domin lortu dituztela eta horietatik 5 emakumezkoenak direla. Entzun dezagun eguerdiko magazinean. Eguerdion, tira asteko eta asteburura begira esan bezala, atletismoa mintzagai hartuta pista estaliko Espainiako txapelketan batez ere emakumezkoetan euskal korrikalariak protagonistak izan dira. Kontaiuzu nola igaro den lehiaketa? Bai, hori da, duela 2 aste lehiatu zen 23 urte 7ko atletismoko pista estaliko lehiaketa Espainia mailan eta asteburu honetan maila absolutuan euki ditugu euskal atletak eta guztira euskaldunek 7 domina ekarri dituzte eta horietatik 5 emakumezkoek lortu duen, nabarmentzekoa pertika jauzian 2 arrasatearrek dominatzen segitzen duela disiplina hori, Maialen Aizpek irabazi zuen urria eta Malen Ruiz de Azuak iaz bezala zilarrezko domina eskuratu zuen, aipatzeko hori pertika jauzian euskaldunak nagusi eta gaina ondo aritsu ziala eta hor dakagula hemen geurian pertika jauzian 2 espezialista handi. Gainontzian, Teresa Errandonea ere nabarmentzeko, iaz gogoratu daigun 10 hilabetez ezin lehiatuta egon dela lesio soleuan eukizoan lesio baten ondorioz eta itzuli da be lehiaketa handian eta zilarrezko dominakin itzuli da, egisa da agian urriagatik ere espero zitekela ez urri irabaztia, baina aipatu bezala 10 hilabete lehiatu gabe Donostian nabarmentzeku eskuratutako zilarra. Horiek izan zian atzo lehiatu zian modalitateak eta larunbatean lehiatu zian luzera jauzian eta hor beste 2 domina Tesi Egozelek zilarrezko domina irabazi zoan. Lehen aipatu dut ez, 23 urte 7ko txapelketa jokatu zela duela 2 aste eta hor urria irabazi zoan Gasteiztarrak eta maila absolutuan zilarrakin
egin zen, eta kasu honetan podiuma osatu zuen Irati Mitxelena Donostiarrak, izan bezala lehen hiruretan bi euskaldun nabarmenduru zian. Atletismoan oain pista ezaliko denboraldixa da, eta ja euskaldunak hasi dia maila handixan. Hau izaten da pista ezali, izaten da gero aire libreako prestakuntza moduan, eta ikusi da maila handixean da bizela. Ordea, Ane, Usabal, kiroldegira leku aldatu da larunbat honetan bera inauterien ospakizunean tarte bat egin asmoz. Tolosako eskubaloi talderen 50. urturnaren aitzakipean jaso du Usabal kiroldegia orezko mailako lehia hau, zeinean aixe nagusitu den talde Donostiarra ez, zerra nabarmentzeko partida honetatik? Bai, nabarmentzeko agian Tolosako eskubaloi taldean 50. urte hurrena, ez, tramite gutxe izan zen partida hau, ligako jardunaldia zen, baina azkenean liderra eta azken zailkatuaren artean dozen aldiak nabarmenak izan zian, naiz eta hasierako minututan Errioxako taldia oso ondo aritu zen batez ere Rodriguez atezainak eutsi zoalako atia, aipatzekoa 8 minutuan 2 gol sartu zoala berak soilik, baina gero ja behin hasi zanean gola sartzen Laure Hernandez, Marian Kasten, Ester Arrojeriaren bitartez, behin berdin duta, behin 2 goleko aldi hartuta, alde hori handitzen juntzan. Atxeden aldean 13 markagailuakin amaitu zen, eta bukaeran alde horiek bikoiztu intzian, ez, 13-16 nagusitu zen, eta esan bezala, nik uste giro ona nabaritu zela Usabal kiroldegian, inauteri betian ospatu zen 50. urte hurren hori, maila handiko partida ikusten da, Gipuzkoan bera nagusitasuna agerikoa dela Gipuzkoako talde honetan, lider da, egisa da, lidertza hau ez dela beste urtetan bezalakoa, gero playoffak eta ere jokatuko dialako, baina esto koloreik lehen zelkatua eta azken zelkatuaren artean. Hori da, eta konexioarekin bukatzeko berriz, Saskibaloia Izpide setasunen derbia jokatute Kutxabank Araskik eta IDK Euskotrenek, azken honek lortu du garaipena eta horretan erabakigarria izan da IDK Euskotrenek azken laurdenean erakutsitako sendotasuna, ezta? Bai, eta gainea, hiruko jaurtiketetan kasik espezialista bihurtu da bai bintzat derbixetan, duela 2 aste Malosten ere hiruko jaurtiketen bitxartez nagusitu zen IDK, gaina alde nabarmenez, atzokuan geixo kostauzakon Mendizorrotzan irabaztia, egisa da Maria Espainia ere ezagala, baina beste jokalari batzuk nabarmendu zian hiruko jaurtiketekin, Araskiko hain dio playoffetan segitzen dugu, eta IDK betik gora dator, ja garaipen bakar batea do playoffetan sartzetik, eta agian esan lehike IDKaren bertsio honena berandu xamar, edo espero baino berandu xago dagoela iristen, baina playoffetan sartu ezkeo, gerra emateko talde badala erakutsi dugu, eta aipatzeko ere, Lointe Gernikak estudiantezen aurka jokatu zoala Malosten, eta sentsazioa berreskuratu zoan, ze bi porrotetik zatorren, aipatutako derbix etxean galtziaz gain, eta nik uste dut garaipen honek ere morala emango dizuela Gernikarrei, ze 11 garaipen dake, Araskik bezein beste, eta IDK 10ekin hor ikusten da playoffetatik geratzeko aldiak ere oso txikisak diala. Eta informazio horrekin iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan Estimarketzen hitzekin jolasean abestiarekin agurtuko zaituzte, gustatuko zaizuelakoa besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituena. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian daudela eskuragarri. Bihar arte. Tu gabe